4 urte bakarrik daramatzat bizta gabe eta hasi nintzanetikan pentsatzen nun ezingo zala surfa egin da lan egin, baina ez nun behin ere pentsatzen hain goraino aiatzea zegoela, ez? O munduko txapelketa irabaztea zegoenik, ez? Grandes, hostia, grandes! Kriston ilusioa, izan den lekuan, eta bueno, gure daiakin, pixka ez dena pentsatzen kompetizioan zeo zer egiten duenikan. Momentu batzu ez dituzula behin ere ahaztuko, ez? Porque totzen dut dana batea eta da oso polita da. Ez Mazan Ibonen insistentziegatikan ni usten dute ez gendula txapelketa irabaziko. Berari laguntzen uretan, baina ez da bakarrian ni laguntzea. Bera bai kriston entremendu pila egin du fisikoki ondo duteko. Zu ilusioekin eta gogoekin gauzak hartzen baituzu nahi desun guztia eta zu bizitza honetan itia.